Kaixo eta ongetorri gure podcastera. Zelan zaudete? Bueno, espero dugu oso ondo egotea, gaurko egunean Sahara biraia egin duten lau ikaslerekin hitz egingo dugu. Beraz, hemen ditugu Alba, Iart, Urko eta Dur. Lehenik eta behin Urko eta Durrekin hitz egingo dugu eta jarraian Iart eta Albarekin. Vale, pues hemen ditugu galdera batzuk prestatuta kutxan, así que irakurriko dizuet bat. Nola espero zenuten esperientzia eta nola izan da? Esperientzia, hasieran ez genuen hain gogorra izango zenik pentsatzen, baina gero kanpamentuetatik mugitzen hasten zarenean, gauza berriak ikusten dituzu eta gauza bakoitza bestea baino inpaktu gehiago du zure buruan. Hildo beretik, Adur joan zen mundu batekin, ni garatu nintzen bertan kanpamenduan. Eta, bertan ikusi genituen, egora asko, bere zu hemen zaudenan ez dituzuna, imaginatzen. Eta horrelakoak ez dakit, janariari buruzkoak eta haiek duten izaerarekin erlazionatutakoak izan ziren oso gogorrak. Nola kudeatu duzu dirua? Hasieran dirua gure artean eta nola atera oso zaila izan zen, baina gero ja bukaeran gauza hobetzen joan da. Ez genuen ia dirurik erabili, baina erabili genuenean ateratzeko eta diru aldatzeko linarekin arazo asko izan genituen. Bueno, hartuko dugu beste galdera bat. Nola koordinatu zarete? Batez ere koordinatu gara ametxekin eta Jonekin, eta gero gure artean ere egin dutugu bilera asko patiotan, eta klase kanpoan ere, klase amaitzen edo, eta horrela batez ere. Ekintzak burutzeko zailtasunak izan dituzue? Egia esan da, hemen bertan egin ditugun ekintzak, hasieran igual apurtxo bat zailagoak izan dira gure artean koordinatzeko edo aurrera eramateko, eta gero ja Saharan bertan ekintzak bakarrik ateratzen dira. Pertsona normal bat bazara, gauzak pertsona on bat bezala aterako zaizu. Bertan izan genuen koordinatzaile bat, Abdelgaer, berarekin oso ondo konpondu gintzen, eta berarekin ekintza guztiak aurrera atera ziren, eta hemen aurre esan duena bezala, pizka bat zailtasunak izan genituen, baina dena aurrera atera da eta hori da garrantzitsuna. Beste galdera bat aterako dugu. Nola egin duzue finantziazioa? Pilo bat ekintza egin ditugu, haien artean kamisetak saldu, postuak jarri, ez dakit, bideoklip bat egin, eta, egia esan, asko kostatu zaigu koordinatzea eta super zaila izan da. Aipatu behar da ere, espabilatu garela azken momentuan, eta izan dugula sorte pila bat, ze azkenean ONG bat lagundu gaitu eta 8 bidai ordaindu digu, eta hori esker ere nabaritzen da laguntza. Bestela, super gaizki. Osea, pasaden urterekin konparatuta emaitzen nahiko gaizki, baina bueno. Orain egingo dizuet nik beste galera bat. A ber, nola lagundu duzue? Osea, ekintzekin azaldu edo... Gure kasuan, Alba gehiago bukaran egon da, eta ni Sahara guztitik mugitu naiz. Gobernuz kanpoko erakunde batekin, mundu bat deituta. Eta nik egiten dituen ekintza nagusiak zen eskoletara joatea, bertan umeekin egon, ekintzak egin, eta zentratzen zen asko ume txikiengan. Guk batez ere egin genuna izan zen udaletxea margostu, ze orain dela urte pare bat, beste promozio bat joan zenean margostu zuten, jarri zituzten gauza berriak, baina egon zen zute bat, orduan guztia zuntzitu egin zen, eta guz egon gara hor gauzak antolatzen eta berriro dena ondo ipintzen. Eta horretaz aparte, joan gara eskoletara eta liburutegi bat egin dugu, edo liburuak eraman ditugu, eta
eskolako materiala, eta horretaz aparte egoitzara joan gara medikamentuekin eta pardelekin. Hor oso garrantzitsua delako eta bai, behar handia dagoelako. Eta, bueno, gero gure denbora librean, umeekin jolasten genuen, familiarekin egoten ginen, azkenean, haiek pozik ikusteko. Zer desberdintasun nabaritu dituzue hango bizimoduaren eta gurearen artean? Azkenean, denbora, nik hor egon ginen lehenengo egunean ikusi nuen niretzat denbora pasatzen zen beste zakit modu batean. Hemen daukagu produktibitatea, produktibak izan nahi dugu eta gaude denbora guztiak gauzak egiten eta etengabe zeo zer egiten. Eta han zen lasaiagoa. Eta gero horretaz aparte agian ere izan nuen pizkat txokea, agian emakumea izan da edo ikusten nuen tratua zela desberdina eta adibidez ume txikiekin ere gertatu zitzaidan adibidez bakarrik ez, baina zijoazen nola umeekin gindoazen eta batean ipurdia ikutzen dizute edo esaten dizute komentarioren bat eta hori hasieran izan zen hori impactantea eta arraroa, baina pena ematen didana da hori agian kasi dute gurasoengandik, ze azkenan edo haien inguruengandik, baina hori izan zen. Nahiko desberdina. Eta gero ere, batez ere eskoletara joan ginenok, nabaritu genuen, violentzia zegoela como super normalizatuta, eta iruditu zitzaigun super harrigarria, baina, bueno, gero ere daude gauza honak nabarmentzeko, adibidez, beraiek askoz gutxiagorekin bizi dira, osea, joaten zara etxera eta nabaritzen duzu, janaria, ura, osea, ezin duzu iturritik ura edan, komuna batez ere nabaritzen da pilo bat, etxe gehienetan, baina gero ere nabaritzen duzu hor bizi direla superpozik, osea, gero etortzen zara ona eta geratzen zara como triste, hori izan zarelako super zoriontzua. Eta oso eskuzabalak dira, osea, gutxi daukate, baina lehenengoak dira partekatzen eta oso hospitalarioak, ez dakit nola esan, baina bai. Bueno, orduan eskerrik asko etortzagatik, mila esker. Eta, bueno, espero dugu gure esperientzia zuena bezain ona izatea, eta hori. Eskerrik asko.